Gaueko 8 eta laurden 2-3 galdu du Realak anoetan Villarrealen aurka lehen mailako 14. Jardunaldiko norgehiagoka eta honen bestez Sergio Franciscoren taldeak ez zuen porrota ezagutzen Rayo Vallecanoren aurka aurreko geldialdiaren aurretik jokatutako norgehiagokatik, geroztik oraingo geldialdira arte ez du partidari galdu. Baina gaurkoan geldialditik bueltan lehen partida hau ez du aurrera ateratzerik izan Donostiako taldeak. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Realak 1-3 irabazi ziola Osasunari eta Villarrealek berriz 2-1 irabazi ziola Mallorcari. Beraz, bi taldeak dinamika positiboan iritsi direla esan daiteke eta honako 11 honekin irten da Sergioren taldea. Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Jon Mikel Aranburu jokatu du eskuinaldetik, Sergio Gomezek ezkerraldetik, Aritz kapitaina eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri modura jokatu du Gorrotxategik, Brais Mendez eta Carlos Soler barnekaldetik laguntzaile zituela, eta goian eskuinaldetik Hugo, ezkerraldetik Guedes eta goian puntan Umar Sadik izan dira. Behar bada Nigeriako aurrelariak denboraldi honetan ligan titular moduan jokatu duen lehen norgehiagoka izan dela uste dut. Eta Villarreal berriz 4-4-2 sistemarekin irten da zelaira. Luis Junior izan da atepean, lauko lerroan Mourinho jokatu du eskuinaldetik, Pedrazak ezkerraldetik, Rafa Marin eta Foyt izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Geie eta Komesaina aritu dira, hegaletatik eskuinaldetik Buxanan, ezkerraldetik Moleiro, eta goian Aioze eta Gerard Moreno epailea. Cesar Sotogrado izan da, Figueroa Vázquez izan du barrean laguntzaile, eta epaileari dagokionez ez ditu zenbait erabaki hone hartu, batez ere txartelei dagokienez, ez da jokaldi bereziki polemikorik izan gaurkoan, baina txartelekin ez dut uste bi taldeak berdin neurtu dituenik, eta naiz eta 22 jokalarik amaitu duten norgehiagoka, behar bada Villarrealikoren batek ez zukeen amaitu behar, baina kontua kontu partida hasiera egia da, ez dela aukera garbikoa izan, apur bat Villarrealek Realari utzi dio baloia, Realak ikusi du etxean jokatzen duenetan jokoaren ekimena eduki behar duela, eta Villarreal horren jakitun izanik atzean geratu eta baloia hartzen zutenean mugitzen hasi dira. Eta, egia esan lehenengo minutu horietan Realak gehiago izan da, batez ere ezkerraldetik takeku saiatzen zen, baina ia da gaurkoan japoniarrak ez duela bere eguerdirik onena eduki, eta pixkanaka itzaltzen ere joan dela esan daiteke, eta Villarrealek apenas egina zuen zerbait, baina 31. minutuan ezkerregaletik Pedrazak erdiratu eta Jose Karea barruan aurrelari adoretsu baten gisan, sareetara bidali du. Kolpe gogorra izan da, lehenengo gola Realarentzat batez ere, ez zutelako espero ez, taldea orokorrean ongi kokatuta zegoen, erasoan arrakastari gabe, baina saiatzen aritu dira, baina pikinka hori, globo hori gastatzen joan da, eta horren ondorioz Villarrealen lehen golau iritsi da. Horri ezin izan dio berehalako erreakzioa eman Realak, eta lehen zatian horixe esan dugu, ez da apenas aukerarik izan, gerora Reala saiatu da, Braisen partida gustatu zait, zenbaitek kritikatu dute Moseko erdilaria
azken bolada honetan, baina nik esango nuke oso momentu honean dagoela denboraldiaren une honetan, eta ea horrela jarraitu dezaken. Eta, Marcelinoren taldea apur bat ikusi dugu, bai Moleiro eta bai Buxananen abiadura baliatu nahian, eta esan hori ere ongi irten zaie. Bigarren zatian, hasiera ez da onena izan, Realak eduki behar zuen jokoaren ekimena, Villarreal irabazten ari baitzen, eta 56. minutuan Umar Sadik kendu eta Barren Etxea atera du. Esan dugu Umar Sadikek bere lehen norgehiagoka izan du gaurkoan titular modura ligan, lehen zatian gainera txartel hori bat ere atera diote Nigeriako aurrelariari, eta horren ondorioz noski etorri da aldaketa. Orokorrean nahiko galduta ikusi dute Umar Sadik zelaian. Zergatik, zenbaitetan Sergio Gomez esate baterako ezker hegaletik igo denean eta apur bat hegal horretan traba edo enbarazu egiten ez ariote zen iruditu zaitez, eta hori sekula ez da positiboa taldearentzat, jokalari bat galduta egotea, baina alaxe gertatu zaio gaurkoan Realari. Eta, Ander Barren Etxearen partida berriz bikaina, oso momentu honean dago Donostiakoak, gero aipatuko dugu noski bere norgehiagokako jokaldirik nabarmenena edo. Eta Ander Barren Etxea sartu eta berehala, kasu honetan Aiozek ipini du erdiraketa eta Moleirok sareetara bidali du, Las Palmaseko Arrobiko jokalariak, eta ondorioz berriro ere baldekada urrotz erori zaio Realeko zalegoari. Kontua kontu, Utxetabiko horren ostean, Realaren erreakzioa berehalakoa izan da, Takekuboke Carlos Solerri eman dio, eta Carlos Solerrek haze gola egin duen, ipini behartzuen lekuan hortxe ipini du baloia, eta gol benetan bikaina egin du Valentziako Arrobiko jokalariak, eta ondorioz distantzia moztu egin du markagailuan, eta hori noski Realarentzat positiboa izan da. Minutuak aurrera joan ala, Reala partida berdintzeko gozez ikusi dugu, Villarreal jada apur bat denbora geixeago galtzen edo, eta, 78. minutuan Gerard Moreno eta Pape Gay kendu ditu, eta Dani Parejo eta Mikaudaze sartu. Esan Gerard Moreno gaurkoan ez da askotan agertu, Realaren zorionerako, Pap gehiago berriz zelai erdi horretan berak eraman du, berak zuen fisiko handiena, eta hortxe aritu da. Eta, Dani Parejo eta Mikaudaze irten direnean, hauek ez duten nolabait esateko partida asko aldatu, egia esan. Eta minutuak aurrera joan ala, apur bat Reala zinean dabil, eta horixe, ez da oraingoa, joko ona erakutsi du, presioan ere Sergiok demoraldi hasiera horretan nahi zuen, talde odlarkor hori edo edukitzea lortzen ari da, egin batean Reala, eta, ikusiko dugu, aurrerantzean zer gertatzen den, baina, behintzat hor hobekuntza nabarmen bat egin du, naiz eta oraindik ere aukerak eta sortzea asko kostatzen zaion. 77. minutuan beste bi aldaketa, kasu honetan Soler eta Guedes irten dira, bi fitxaketak aurtengoak, eta Arsen Zaharian eta Gorka Carrera, Sanserekin behin baino gehiagotan aipatu dugu, Gorka Carrera, baina Realeko lehen taldearekin, gaur izan du debute ofiziala errenderiako aurrelariak, jada udan zehar Sergio Franciscok beregan lagun artekoren batean jarri zuen, beregan konfiantza hasieratik jokatzeko, eta alaxe oraindu dio esfortzu hori. Eta Carlos Soler eta Gonzalo Guedes irten dira, gerora,
eta, Carlos Solerrek partida ona egin du, gol ikusgarria benetan, gol ikusgarria, baina benetan bikaina izan da, horre Carlos Solerrek egin duena, eta orokorrean ere, nahiko parte hartzaile ikusi dugu, zelaian eta abar, Gonzalo Guedes esango nuke, behar bada Barrenetxea atera denean erosoago ibili dela, batez ere hankaldatuarekin eta oso deseroso ibiltzen delako, eta atake kubok normalean hor jokatzen duelako, baina benetan partida ona egin du Guedesek ere, eta, pixkanaka demora agortzen zijoan, baina Reala orainik ere partidaren barruan zen, 78. minutuan Buxanan eta Pedraza kendu, eta Ilias eta Sergi Cardona sartu ditu. Pedrazak partida bikaina egin du, ezker hegaletik gainera goleko pase bat eman du, eta Buxananek ere hegaletik abiadura handia duen jokalaria da, izkin egiteko gaitasuna duena, ongi aritu da Buxanan bera ere. Minutuak aurrera joana da, Mikel Goti eta Beñat Urrientes irten dira Kubo eta Brais Mendezen ordez, Brais Mendezek esan dugu, partida ona jokatu duela, Take Kubok ez genuke esango, saiatu da modu batera bestera, baina ez du apenas aukerarik sortzeko aukera izan, eta Turrientes eta Mikel Goti, Beñat Turrientesek sekulako aukera izan du, gaurkoa, ez baita askotan jokatzen ari, Goti erez, eta, egia esan, hor berak egin du, nola baitean taldearen aldaketa hori edo, nik egia esan ez dut oso ongi ulertu, nik uste Kubo bezalako jokalari batek zelaian jarraitu behar zukela, baina ez da alakori gertatu, eta Aioze kendu eta Olaguasegi sartu du Marcelinok, Aiozek partida bikaina jokatu du, eta gainera gola ere egin du. Partida ona, eta Olaguasegik etzaio apenas aukerarik iritsi, eta 87. minutuan hori baloia kokatzea, eta non kokatu behar den jakitea. Haze gola egin duen Ander Barrenetxeak, faltaz aspaldian ez genuen ikusi behar da anoetan gol bat, faltaz Realarena, eta begira, Ander Barrenetxeak delikatesen hori edo utzi digu, eta benetan bikaina. Eta, azken minutu horietan bai, estutu Realak, egaletatik, erritmoa bizitu du, presioa ere goian egin du, baina futbola askotan detaileetan eta zortean baloratzen da, eta kasu honetan korner bat ez dute ongi defenditu, eta kasu honetan Álvaro Moleirok aldaratzean gola egin du. Egia esan, pena izan da, baina egia da gauza positibo asko atera daitezkela, esate baterako huts eta biko bati binako buelta hori ematea ez da sekula erraza izaten, eta nahiz eta gero galdu duzu noski aserrezoa zeitxera, baina behintzat zerbait ongi egin duzunaren sentsazioarekin, ez? Hauxe izan da esan beharrekoa, une honetan Reala sailkapenean 9. geratu da, eta Espainol berriz 6. Gogoratu, Realak 2, Villarrealek 3 anoetan.